Bueno, hiru musika talde aukeratukot, ze bate aukeratzi asko kosta ezta. Bueno, hiruaz bemoz geratzena, ze aukeratuko eran estilo bakotxetik musika talde bat, baina, bueno, zeo zelan nire bizitxi markara bene hiru talde esango txuaz, hiru euskal talde, eta izango zin rip, berritxarrak eta bap. Bueno, hemen kanpoa jongona, atzerriko disko bat aukeratukot, eta izango zen Kinfora Dei. Faino Mortaldin disko bat, 1985ko diska bat, eta hau disko aukeratzen dut, zen itzako izan zen, neure, ez da izan esan, musikin ikuspegixe aldatu, ero, bueno, bizkat musikin espektru iraiztan diska bat izan zen, zen nik ordura hartzen zuten eban, rock taldik, ero, metal taldik, ero, baina danak izu zen palo hartinetik, bueno. Eta honek, ez da honeaz deskubri neban, rock talde batek aldabela musika estilo gexean, eta segi rock talde. Bizkaiko metalgintzako 52.000 langile grebara dituta daude gaur, datozen egunetarako antolatutako lehen greban biharko eta asteazkenerako daude deituta besteak. Lan hitzarmena berritu gabe dute eta negoziazioa ez atzera ez aurrera dago. Sindikatu guztiek deitu dute lan uztea, baina lehen aldiz dituta egin dute. Alde batetik, gehiengoa osatzen duten sindikatuek egin dute deialdia, Comisiones Obreras, LAB, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek, eta bestetik ELAK. Aste artean bildu zen negoziazio mailan, baina ez zen akordiorik izan sindikatuen eta patronalaren artean. Comisiones Obrerasek, ELAK eta LABek eramandako proposamena baztertu zuen patronalak. Sindikatuen ustez, enpresen ordezkariak ez dira gai langileen aldarrikapenen mailako proposamen bat aurkezteko, izan ere patronalaren soldata eskaintzak ez du langileen erosarmena bermatzen. Gauzak horrela deitutako grebei eustea erabaki zuten sindikatuek, patronalak bestalde negoziazio prozesua kolokan jartzen duten sinadura gabeko eraso koldarrak salatu ditu. Arratsaldeon guztioi manifestazio bana deitu dute gainera sindikatuek ELAK Erandion egin du berea goizeko 11:30 metroko geltokitik, aldiz Comisiones Obreras, LAB, UGT eta Urretia Zaipautako gainerako sindikatuek Iurretako kulturetxetik abiatu dira manifestazioan gau eguerdiko 12:00, bertan izan da Hamaika Telebista. Sektorea beste behin ere oso argi hitz egin duela gaurko egunarekin, eta fementzat mezua oso argia dela. Ez dutela beraiek mahai gainean jartzen dutena onartzen. Emaitza oso zabala izan da Bizkaiko metalgintzako greba 4. egun honetan, eta, bueno, 85% edo inguruko jarraipen bat izan degula esan dezakegu jada. FEDER tiene que tomar nota de que los trabajadores y las trabajadoras estamos en la calle para defender nuestros derechos y el derecho, como no, a renovar nuestras condiciones de trabajo de una manera digna. Laster helduko diogu berriz metalgintzako grebari, izan ere Airadura eta kazetaria goizaldeko protestetan izan da eta berarekin konexioa egingo dugu. Laster hor piketeek barrikadak jarri dituzte goizean, N627an berri zen Erandioko asuan manifestazio batek BI604 errepideko zirkulazioa oztopatu du tarte batez ere. Bestelako lerroburekin jarraiki zaharretxetako langileen prekaritatea salatzeko beste greba sorta bat izan zen atzo Hego Euskal Herrian, lurralde bakoitzeko
artetzeko egoera desberdina da eta askotarikoak izan dira aldarrikapenak. Gipuzkoako zaharretxeetako langileek urteak daramatzate hitzarmen baten alde grebak egiten, bi helbururekin lan baldintza duinak lortzea eta sektore feminizatu eta prekarizatu horri gizartean behar duen lekua ematea. UGTek duela hilabete batzuk sinatu zuen hitzarmena 8%ko ordezkaritzarekin. Horrek egoera okertu duela azpimarratu zuen atzo Labek eta zaharretxeetan beste borroka ziklo bat abiatuko duela adierazi. Labek deituta halaber 60 pertsona baino gehiago bildu ziren Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean esentzialak gara, errezientzetako langileak borrokan lelopean 7 greba egun antolatu ditu Bizkaiko nagusien egoitzetan eta atzo izan zuten lehenengoa. Nafarroan berriz, 3. greba eguna izan zuten atzo zaharren egoitzetan Lab, ELA eta UGT sindikatu deituta. Urtebete daramate baldintza duinak bermatzeko hitzarmena eskatzen, baina patronalek ezezkoa ematen dute etengabe eta salatu dutenez Nafarroako gobernuak ez du ezer egiten nahien alde. Bada Gasteizen ere kalera atera ziren atzo Labek eta ELAk deituta. Ordea Gipuzkoako Gasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa besteak beste iruzur fiskalaren aurkako borroka erraztuko duten ideia edo tresna berriak garatzeko helburuarekin. Hain justu iruzurrari aurre egiteko tresnetako bat datorren astean abiarazteko du Aldundiak tiket bai sistema dena. Irune Iarza Gipuzkoako Gasun zuzendariak Amaikari azaldu dio, tresna hau baliagarria izango dutela iruzurrari aurre egiteko hain zuzen ere entzun. Bueno, tiket bai azkenean da fakturazioa online egiteko sistema bat, ez? Eta horrek emango diguna gazenari da eragiketa ekonomiko bat dagoen momentuan, ez? Guk eragiketa ekonomiko horren informazioa momentuan jasoko dugu. Eta horrek bai emango digula informazio asko Gipuzkoaren ekonomiari buruz eta baita iruzurraren burruka horretan gure lana hobeto egiteko aukerak. Iberdrolak mozkin ikusgarrien berri eman du. Argindar konpainiak 3.104 milioi euroren irabaziak eskuratu ditu aurtengo lehen 9 hilabetetan. Iaz epe berean baino 29% gehiago. Ordea, energiaren garestitzaren ondorioz iritsi da prezioen gorakada eta euskal herritarrak pobretze betean murgilduak direla, enpresa energetikoen irabaziak gorantz doaz. Dakogun gure Euskal Herri txikian, apurtxo bete Frantzian aldean kokatzen ari gara oraindik. Hau da, ez dira zerga berriak iragarri, ez dira oligopolioaren gaineko neurriak onartzen edo trabak jartzen dira, ez bakarrik orain, baizik eta dela hilabete batzuk baitare. Orduan, nik uste dut historian finkatu behar dela posizio bat, herri gisa, kasu honetan justizia sozialen alde eta krisi energetiko neri aurre egiteko eraginkortasunaren bidezko politikaren bidez. 4 hilabete pasatxo denbora hori iraundu osorik joan den ekainean Iruñeko Foruen plazan jarri zuten Nafarroako banderak. Erraldoia da bandera bera, 8 metro luze eta 12 metro zabalditu, 30 metro luze den mastatik zintzelik erraldoia baita, Iruñeko udalak horretara bideratutako dirua, 140.000 euro inguru. Hasierako aurrekontua 100.000 euro, ia bikoiztuta ere, bandera ez da ongi ohitu Iruñeko eguraldia joan den iraian ura eraitsi behar izan ziren haizeengandik. Garaiz ibili ziren eta bandera ezen kaltetuta irten ez ordea, oraingoan egunotako haize zakarrak mastaren puntan harrapatu du bandera eta arraildu egin da. Atzo bertan eraitsi zuen Iruñeko udalak ikusteko dago zer gertatuko den hilabete batzuez astindu duten bandera erraldoiarekin. Iruñeko Euskal Herria Bildu galdera egin dio zuzenean Enrique Maia, UPNeko alkatari. Zazki galdetu dio ea berak nahi zuen bandera ordezkatzekotan berak ordainduko duen, aseguruak ordainduko duen edo beti bezala, iruindar guztien artean ordaindu beharko duten. Nafarroako hizkuntza zonifikazioaren mapa ikusi besterik ez dago egiaztatzeko zentzugabea dela, ez duela ezanka ez buru. Horrela mintzatu zen Iraia dela Torre hor dago elkarteko kidea, pasaden asteburuan Tuteran 100 lagun bildu zituen manifestazioan. Nafarroako hizkuntza banaketa gainditzea Nafar guztientzako mesegarria litzatekela aldarrikatzen duten, eta auzi linguistikotik harago doan auzi bat dela. Konexioa egin dugu gaur Iraia dela Torre zonifikazioaren aurka egiteko sortu den hor dago elkarteko kidearekin.
leku horietatik ateratzea. Azkenean herriberan dago leku bat baster batean, eta gure helburua da pixkat leku horietatik hori ateratzea, eta hor pixkat egiteko edo pixkat instartzeko guretzat herriberakoak bezala bebai da gure hizkuntza eta daukagu eskubide hori erabiltzeko euskara, ikasteko euskara gure lurraldean. Iak mobilizazioak egin ditu gaur ego Euskal Herriko hiriburuetan doako eta kalitatezko hezkuntza unibertsala defendatzeko egin dituzte mobilizazioak Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legeak segregazioan sakontzen duela iritzita. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen eta erreformaren kontra eta langile klasearen interesen alde antolatzeko deia egin zuten ikasleek mobilizazioak antolatzerakoan doako eta kalitatezko hezkuntza unibertsala defendatzeko. Izan ere haien arabera modu inposatzaile batean egindako prozesu baten emaitza da legea. Kultur arloko lerroburuetara salto, ohi bezala azken arrok jaialdia rock musikaren eta haren aldaeren erakusleio izango da hurrengo aldean, eta rock musikaren ikur nagusietako bat izango du kartelburu, Iggy Pop abeslari estatu batuarra Nerea García. Iggy Pop, Razin eta Lucinda Williams izango dira 2023ko azken arrok jaialdian ekainaren 15-tik 17 Mendizabalan izango da eta urriaren 28-tik aurrera sarrerak salgai egongo dira. Aurtengo berrikuntza gisa jaialdiak gazte bonua jarriko du 15 eta 23 urte bitarteko publikoarentzat. 14 urtetik beherakoentzako sarrera doakoa izango da. Kiroletan berriz oraindik ere euskal selekzioek bide luzea egin beharko dute ofizialki lehiatu ahal izateko, baita surfekoak eta euskal pilotakoak ere. Atzo Aiotak eta PSOEk kirolaren legearen inguruan lortutako akordioa aurrerapauso handi bat dela diote federazioetako arduradunek, baina aitortu dute zaila izango dela aurreantzan egin beharreko bidea. Airean dauden beste galderetako bat da zer gertatuko den Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko kirolariekin. Ibai Zabala pilotariekin izan da Hamaika Telebista eta halaxe iritzi dio auzi horri. Nik uste berez akordioa aurrerapauso bat badela, zerri izatetik zerbait izatera badaloko aldea, baina hor pixkat aztertu beharko lirateke baldintzak eta zehatzago, batez be zer gertatzen den Nafarroa eta iparraldeko pilotari, surflari edo kirolariekin, hor dago. Postuko nintzateke, akordioaren atzetik, nolabiteko atzeko ate bat irekita balego eta bertatik sartzeko aukera izango balute, baina horre zalantzak eta baditut, orduan, nik uste beharrezkoa dela valorazio zehatz eta sakon bat egin aurretik, testua bere osotasunean jakitea, baldintza guztiak bere osotasunean jakitea, zeren baldintzak badira EAen bizi direnak bakarrik lehiatu ahal izango direla selekzioaren izenean, ez dakit, hor, nazio ikuspegi batetik, ez dakit zenbaterainoko aurrera pauso izango litzatekeen. Lerroburuak horrela iritsi da eguneko argazkari heltzeko unea. Bizkaiko metalgintzako langileak goizean mobilizatu dira akordioak kalean lortze aldera, izan ere gaur bertan hasi duten Komisiones Obreras LAB eta UGTek 3 eguneko greba aldian. Bihar eta azaroaren 2 egingo dituzte hurrengo lanuzteak. Elak bere deialdi propioa egin du Bizkaian egun horietarako. Guztira sektoreko 52.000 langile daude deituta lanuztera. Aira Deurreta lankideak azalduko dugu jarraian nolakoa ari den izaten greba eguna. Bizkaiko metalgintzan greba eguna dute. Lan hitzarmenaren negoziazioa hasi zenetik deitutako 4. greba eguna da. Hori bai, oraingo honetan ez da egon batasun sindikalik. Izan ere, LAB, Komisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta SK sindikatuek batetik protestara deitu dute eta LAB sindikatuak bestetik. Edo nola ere, grebaren jarraipena oso zabala izaten ari dela adierazi dute sindikatuek. Hain justu, 85%ko jarraipena izan duela grebak adierazi dute. Gure datuen arabera jarraipena oso ona izaten ari da. Aurreko greba 3 egun baino handiagoa izan ahalko genuke, behintzat hainbat enpresetan. Durangaldean gaude goizeko 5:00 eta ikusten denez Durangaldea ia oso aitzita dago. Orduan jarraipena Durangaldean esan ahal genuke erabatekoa da. Gero beste enpresa potente eta garrantzitsuenetan ere jarraipena oso ona izaten ari da. Adibidez Nemak enpresan, Artetxe enpresan ez da gaur produkzioa aurrera aterako, Tekunin ere jarraipena oso ona, Difen, Ormazabalen aurreko
aurreko greba baino handiagoa izaten ari da jarraipena, orduan beraz zentsu horretan oso pozik. Lehen horretan ikusi genken modun, Googleako piketeroak egon gara Azua eta Erande inguran, eta hor mugimendu oso gutxi zegoen, eta ikusi duguna da, jarraipen zabala zegoela piketea mugitu den lekutan, ez? Eta lehen horretan heldu zaigun informazioa ere, ikusi genke jarraipen zabala eukitzen ari dela berriro be Bizkaiko metaleko grebak. Orduan, ikusiko dugu eguna aurrea doan einean, hau konfirmatzen da. Baina esan ezakegu, Bizkaiko metaleko grebak berriro ere erantzun zabala euki duela. Langileak indarrarekin eta gogotsu elkartu dira goizetik sindikatuek Hamaika telebistari azaldu diotenez, eta ia Durangalde osoa itxi dute Azkueren hitzetan, jendea konpentzituta atera da kalera eta hainbat enpresetan aurreko greba deialdietan baino jende gehiago bildu da. Hainbat enpresaren produkzioa bertan bera geratu da. Takuni, Artetxe eta Bombardier esaterako. Aiara de Urreta lankida goizetik ibili da Durangaldeko piketen jarraipena egiten. Goizetik 100 langile elkartu dira pikete informatiboetan Durango aldean gehiengo sindikalak deituta eta elak deituta berriz Erandion. Adibidez Durango aldean, Maiabian, Ermoan berriz eta Abadiñon hainbat pikete egin dituzte eta tentsio une batzuk egon dira. Izan ere ertzainek langileak atxikitu dituzte eta baita inguratu ere. Horrela, sindikatuek salatu dute Eusko Jaurlaritzak ertzainak bidali dituera langileen grebarako eskubidea ekidin nahian. Giroa lasaia izan da, azkenen pikete informatibo lasaiak eta pazifikoak izan dira, baina bai egon dira tentsio momentu batzuk ertzaintzaren presioa dela eta betikoa azkenen pikete informatiboa lasaian izan dugu egin, baina azkenen Eusko Jaurlaritza bidali du ertzaina saiatzea gure greba eskubide hori ekiditzen nolabait. Aipatu bezala manifestazio ezberdin bi burutu dira gaurkoan desadostasun sindikalengatik gehiengo sindikalak Iurretan egin du berea. Bizkaiko metalgintzan greba eguna dute. Gehiengo sindikalak deituta manifestazioa egin dute Iurretatik Durangoraino eta elak deituta aldiz Erandion. Horrela Durangoko manifestazioan milaka grebalari elkartu dira eta metala borrokan eta borrokada bide bakarra bezalako aldarriek Durango eta Iurretako kaleak hartu dituzte. Aurrerantz doaz Arabako eta Nafarroko metalgintza sektoreak denera 60.000 langileri eragingo dieten lan itunak sinatu berrituzte. Bien bitartean ordea Bizkaiko metalgintzaren negoziazioak ez doaz bide honetik. Komisiones Obreras, LAB, UGT eta ELA sindikatuak eta patronala 16 bider bildu dira eta momentuz ez da emaitzarik. Negoziazio mailan dauden sindikatuen iritziz, patronala ez da gai sektoraren proposamenei erantzuteko, ez baitu pertsonen erosalmena bermatzen. Hala lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzea eskatu dute gaurko protestetan. Hala ere, aldarrikapenak haratago doaz Aiara de Urretak azalduko dizkigu jarraian. Bizitzaren garestitzearen aurrean soldatak eguneratzea eskatzen dute Bizkaiko metalgintzako langileek. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen, baina patronalak negoziazioa blokeatzen duela salatu dute behin baino gehiagotan sindikatuek. Adibidez, aste honetan sindikatuak eta patronala berriro elkartu dira eta patronalak oraingo honetan 4,4ko soldata igoera proposatu die 4 urtetarako. Hala ere horrek ez duela langileen eros ahalmena bermatzen salatu dute sindikatuek. Izan ere 2021ko urtarrilean ez dute soldata igorarik izan. Azken batean 2021ko abenduan iraungi baitzen euren hitzarmena. Egoera horrela soldata igoera estaz gain hainbat esakizun ere badituzte sindikatuek. Hau da, lanaldiak murriztea, subrogazioa handitzea, aldi baterako erregulazio espedienteak mugatzea besteak beste. Egoera horrela greba egunak deitu dituzte, urriaren 27rako, urriaren 28rako eta azaroaren 2rako. Sektorea beste behin ere oso argi hitz egin duela gaurko egunarekin eta fementzat mezua oso argia dela. Ez dutela beraiek mahai gainean jartzen dutena onartzen.
Emaitza oso zabala izan da Bizkaiko metalgintzako greba laugarren egun honetan, eta, bueno, 185 edo inguruko jarraipen bat izan degula esan dezakegu jada. FEDER tiene que tomar nota de que los trabajadores y las trabajadoras estamos en la calle para defender nuestros derechos y el derecho, como no, a renovar nuestras condiciones de trabajo de una manera digna. Lan gatazkekin jarriki baina gizarte arlotik tiraka, zaharretxetako langileen prekarietatea salatzeko beste greba sorta bat izan zen atzuego Euskal Herrian lurralde bakoitzeko egoera desberdina da eta askotarikoak izan dira aldarrikapenak Bizkaian, Nafarroan eta Araban greba egin zuten atzo eta Labek agerraldia egin zuen Donostian jakinda beste herrialdeetan grebak antolatuak zituztela. Adierazi zuenez Hego Euskal Herriko egoeraren errudun zuzenak patronalak eta instituzioak dira, zaintza sistema etengabe privatizatzen dutelako. Nerea García lankideak egin zuen atzo Arabako grebaren jarraipena. ELA eta LAB sindikatuek 2 eguneko greba egin dute lan hitzarmena eskatzeko. Otsailetik mahai negoziatzailea blokeatuta dago eta patronalaren zain daude. Izan ere, hurrengo astean elkartuko dira, baina ez dute oraindik jaso patronalaren berririk. 2 eguneko greba hasi dute Arabako zahar egoitza pribatuetako langileek. 1200 pertsonek lan egiten dute lurraldeko egoitza pribatuetan, eta lan hitzarmena negoziatzeko mahaia desblokeatzea eskatzen dute ELA eta LAB sindikatuek. Lan usteaz gain, elkarretaratzeak egin dituzte Arinez, Mercedariaz eta Gazalbide egoitzen atarian. Eta horrekin batera, manifestazio eta autokarabana antolatu dute 2 egun hauetan. Arratsaldeko 5:00 gonbidatu egin direla politikariak, ez? Eta hor benetan ikusiko dira, benetan interesatzen zaie batez ere partidu batzu nun, ez? Hasiten zaien hauan adinduen egoitzetako proiektuetaz eta holan, gonbidatuta daude bihar, benetan agertzen diren edo ez. Eta hor ikusiko dugu benetan interesa duten ala ez. Duela 2 aste berreskuratu zituzten mobilizazioak, sindikatuetako ordezkariek bilera bat izan zuten uztailean patronalarekin, eta hark negoziazioetan aurrera pausoak emateko konpromisoa hartu zuen. Salatu dute ordea oraino ez dutela urratzik egin. Urriaren 13an negoziazio mahaia desblokeatzeko asmoz, bilera bat eskatu zioten Emilio Sola Arabako Aldundiko gizarte politiketako diputatuari, eta joan den astean eskaera bera egin zioten patronalari, baina erantzunaren zain daude oraindik sindikatuak. Idatzi gaituzte esanez bildu algarela, oraindik ez daukagu inungo berririk patronalaren aldetik. Horrek erakusten du patronalak ez daukala inungo presarik eta oso komodo daudela dauden moduan eta dagoen egoerarekin. Sindikatuek iragarri dutenez 2 aste barru elkartuko dira, baina negoziaziorik egon ezean mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute. Ogasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa Gipuzkoako herritarrei irekia. Lehiaketa honen helburua da ideia berritzaile horien bidez zerga obligazioak borondatez betetzeko laguntza zerbitzu berriak ematea eta iruzur fiskalaren aurkako borroka erraztuko duten ideia edota tresna berriak garatzea. Udane Arriolankidea Irune Jarza Gipuzkoako ogasun zuzendariarekin izan da. Azter dezagun gaia jarraian sakonago. Ogasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa, Gipuzkoako herritarrei irekia. Lehiaketaren xehetasunen berri izateko 11ak Irune Jarza Gipuzkoako ogasun zuzendariarekin egoteko aukera izan du. Lehiaketa hau ez da lehendabiziko deialdia egiten duguna, 2017an egin zen lehendabiziko deialdia, 2018an bigarrena eta aurten da 3. deialdia. Eta Ogasun Departamentuan daukagu oso erronka nagusi bat dela zerga borondatez betetzeko, herritarrak ahaldegun heinean lagundu eta gero iruzurraren aurkako borrokan aurrera pausoak ematea. Orduan, ardatz horren barruan lehiaketa hau dago sartuta. Ardatz horren barruan guk hemen giza baliabideak indartzen ditugu, baita baliabide teknikoak eta beste erakundeekin ditugun harremanak informazioak trukatzeko, baina baita ikusten
digu kontzientziazioa ezinbestekoa dela, ez? Eta kontzientziazio horretan gauza desberdinak jartzen ditugu abian, ez? Unitate didaktikoa ikastetxeekin eta jende gaztearekin, ez? Pixka bat lanean egoteko eta beraiek ikasteko zergatik dauden eta zergatik ordaindu behar direnez, baina beste alde batetik herritar guztiekin lehiaketa hau egiten da, pixka bat lehen aipatutako bi helburu horiek errazteko eta ideia berriak guk ere jasotzeko. Jarzak esan digu iruzurra kuantifikatzea ez dela erraza. Dena den Ogasun Departamentuak iruzurraren borrokan aurrera egiteko kontzientzia ezinbestekoa dela ikusten du. Jendeak kontzientziatuta balin badago eta beraien betebeharrak betetzen balin badituzte iruzurra hori ez dela gertatuko, ez? Hori da lortu nahi dutena, alegia iruzur kopurua gutxitzea eta kontzientziazioaren bidez jendeak borondatez beraien betebeharrak betetzea. Testu inguru honetan Amekako lankideak Donostian izan dira kaleko ahotsa jasotzen, gertu sentitzen ote dute Ogasunan, ordaindu beharreko zergak egokiak iruditzen zaizkie, ikus dezagun jarraian. Zergak ondo daudela, azkenean hezkuntza ordaintzeko, medikuak ordaintzeko, gastu publikoak ordaintzeko eta beharrezkoa direla zergak hartzea. Baina ere bai uste dut politiko asko eta enpresari asko zergak ez dituztela ondo ordaintzen eta gero iruzurra egiten dute. Eta gainera bero beste batzuk ere bai diru askorekin gelditzen dira, alferrikan galdu egiten dute diru asko. Aberatzak gehiago ordaintze dezatela, langileak baino gehiago, bestela atzera pauso handia da. Eta dugu zerbitzu sozialek izatea horrendu bat dira, denetzatzen, eta ados, dena hori guzti kostatzen zaigu ordaintzea, baina uste dugu merezi dela, bestela, eta euskagun guztiak izango. Relativamente correctos porque al final es necesario para mantener el sistema público de universidades, el sistema público de salud, los sistemas públicos de transporte. Al final si queremos tener un país como el que tenemos, necesitamos pagar los impuestos para que todos estos cosas sigan en pie. Hombre, garrantzitsua dira azken finean horrekin gero ordaintzen ditugu zerbitzu publiko guztiak, ezta? Kalea garbitzetikan, gure edukazio sistemara eta dena ordaintzen da zer den bidez. Orduan nik uste garrantzitsua dira zergak. Horreia nola jartzen diren beste gauza bat da, no? Zergak garrantzitsua dira. Uste dela dut, goiko jendea horrek, bere ekinaldi nekoan da erabiltzen dituzela. El que sabe si va a arreglar el coche, seguramente alguna vez. Bueno, esto te lo pago así, no hacemos factura y ahorramos o al fontanero o tal. Y nunca ninguno cogemos y decimos, oye, hazme factura. No, porque sabes que si te hace factura te cobra un 21% más. Entonces coges y dices, sí, te lo pago así. Entonces, pensatu nahi dut ez. Baina, iruzurra beti egoten da. Deko irakasle ere alde batean
Egunen olegez, eguneko elkarrizketaria eta irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurean daukagu Arantxa Tapia, ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailburua, ongi etorri. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Azken asteotan eztabaida piztu da, Arabako mahastien sormarka dela eta Eusko Jaurlaritzak izendapenari behin-behineko argi berdea eman ostean, naiz eta Europako batzordearen batasunaren ebazpenaren zain egon, zer nabarmenduko zenuke auzi honetaz? Nik uste dut, lehenik eta behin jakin behar dugula enpresa pribatu batzuek egiten dutela eskaria, bere negozio beste erabatera kudeatu nahi dutelako. Erabat zilegia da beraz, legeari lotutakoa eta legearen arabera hori aukera bata, borondatezkoa, beraz, badago talde bat hori egin nahi duna, eta guri ardura tokatzen zaigu, Jaurlaritza bezala horrei bide ematea. Eta horrela egin dugu orain arte. Bide eman genion, alik eta txosten egokiena bidaliz Madrilera, Madrilerek berdin egin du Bruselera, eta legeak dioenez gainea, momentu honetan behin-behineko baimena eman daiteke, horrela eskatu digute eta horrei bide eman diogu. Eta berriro diot, guk erabateko errespetua enpresa pribatuak eta bere negozioa da, eta erabateko errespetua erabakitzen dutenak baita ere, momentu honetan dauden jatorri izendapenean mantentzea guretzako bi multzoak dira garrantzitsuak, biak dira Arabar Errioxako upategiak eta nolabait nekazariak, eta biak babestuko ditugu. Uste duzu auzia politizatu egin dela, Errioxako gobernua hortartean dagoelako, errekurtsoa jarri duelako? Nik uste dut, hasiera batetikan ikusi zanean aukera hau bazegoela eta eskaera hori bazegoela, izan dela interes bat politizatzeko eta bihurtzeko hau erabaki politiko bat izango balitz bezala. Ahaztuta benetan berriro enpresa pribatuak direla eta bere etorkizuna jokatzen ari direla eta erabateko legekotasunez ari direla. Zentzu horretan, hori Jaurlaritza bezala eta gobernuei tokatzen zaigu babesa ematea gure sektoreei eta guk inongo zalantzari gabe aurrela egiten ari gera. Kanporatzen nahi dutenak eta barruan geratu nahi dutenekin. Europako batasunetik etorriko den agindu edo ebazpen horren zain dena delakoa zein bide jarraituko du Eusko Jaurlaritzak gai honetan? Orain egin duguna, momentu honetan dokumentazio guztia eta espediente guztia Bruselan dago, bereiek behin betikoa emango dute edo ez, ez dakigu, gure ustez ondo jantzita dago espediente osoa, horrela saiatu gea, eta legeak dio bitarte horretan behin-behineko eskaera egin daitekela eta erabilera hasi daitekela, horretarako estatutuak behar dira, nolabaiteko Consejo Reguladoren antzeko zerbait sortu behar da, eta horretan ari dira, eta horrei bide ematen diogu, eskaera dago, eta guri tokatzen zaigu alik eta ondoen hori kudeatzea. Atzokoan Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak aurkeztu ziren, 14.000 milioi euroko langa gaindituko dutenak. Hain zuzen ere, Euskal Autonomia Erkidegoko adierazle ekonomikoei begiratuta, esan dezakegu agian, Europako beste herrialde batzuekin alderatuta, hobeak direla, baina Europa mailan atzeraldia baldin badator, blindatuta ote gaude? Hori ezin da, inoiz ere horrela esan une honetan mundua oso globala da, gure ekonomia globalizatuta dago baita ere, garrantzia jarri diogu berrikuntzari baino baita ere nazioartetzeari. Beraz, edo zer gertatzen dela ez bakarrikan Europan, beste lekuetan ere guregan eragina dauka. Gure enpresak ikasi dute baita ere resilienteagoak gaztelaniaz esaten dana, hau da, askotz ere egonkorragoak izaten eta beste erabatera erantzuten dauden desegonkortasunei eta jakin gabe zehazki zer etorriko dan, ezta? Baina atzeraldi bat etortze baldin bada, arriskua dago baita ere gu ere atzeraldian sartzeko. Hala ere, gaurko adierazlekin esan beharra dago gure enpresek indarrez daudela, oraindikan ere, inbertsioak egiteko eta lehiakorragoak izateko asmotan. Nazioartean mugitzen, baino baita ere, gure nolabait kateak, hornidura kateak ona ekarriz eta askotz ere landuagoa izaten etorkizuna. Zentzu horretan ikuste eta aurrera pausoak eman ditugula eta pandemiak asko irakatsi digula. Testuinguru honetan etorri dira Europako funtsak, hain zuzen ere 200 milioi inguru, baino gehiago, jasoko dituzte autoelektrikoen planak, zati handi bat hartuko du Volkswagenek, baina inbertsioaren erdia baino gehiago Mercedesek patrikaratuko du, zer suposatzen du honek? Guk beti esan dugu nolabait gure enpresek bazituztela proiektu garrantzitsuak, proiektu interesgarriak eta ondo jantzita zeudela.
Eta honek horrela demostratu du, nolabait PERTE honek demostratu du kapazitate egon dela proiektu horiek aurkezteko, ondo aurkezteko. Badaude proiektu txikiagoak eta handiagoak. Kasu honetan Mercedes da gure kasuan erkidegoan handiena, baina Mercedes ez doa bakarrik. Mercedesek ditu baita ere beste enpresa euskaldunak berekin hainbat proiektu garatzeko, zesta proiektu bakarra proiektuak nolabait diferenteak dira, aterki baten azpian esango genuke, eta hor enpresa desente daude euskaldunak, eta zentzu horretan pozteko modukoa da. Esan genuena hori egia da, eta behingoz ia hori baliabide horiek iristen diren gure enpresetara. Badirudi jarraituko duela, espero dugu gauzak ondo jatea eta ondo kudeatzea guzti horiek, beste PERTE batzuk ere badaude oraindikan bukatu gabe nolabait esleipena, eta espero duguna da ahalik eta azkarren iristea diru horiek, ze hor daude eta gure enpresek behar dituzte. Mercedesek horrez gain 1.200 milioi euroren inbertzioa agindu zuen, hain zuzen ere, noiz iritziko diren inbertsio hori berririk duzue? Nik uste dut enpresa berak nolabait adierazi zuela hori oso aurreratuta dagoela, eta azken dokumentu ofiziala behar du edo erabaki ofizial bat, baina nik uste dut hori ez dagoela zalantzan, argi dago inbertsio hori egingo dela, Gasteizen egingo dela, eta horrek suposatuko duela Mercedesentzako bai, baina inguruko hornitzailentzako ere ikaragarrizko aurrera pausoa, teknologizazioa eta beste nolabait mundu batean sartzea, eta mundu hori da autoelektrikoarena. Gaur egun agian zerbait egiten nahi da, baina askotz ere indarra handiagoekin sartuko litzateke. Beraz, proiektu hori joango da garatzen eta ikusiko dugu. Beste enpresa bat da Siemens Gamesa, milaka kaleratze iragarri dituena mundu mailan, oraindik ere jakiteke zenolako inpaktua izango duen Zamudioko lantegian, berriki elkartu zarete zuzendaritzarekin, ez dakite baieztapenik eman dezakezuen bilera horren ostean. Langileen eta enpresen arteko erlazioa beraien artekoa da eta errespetuz hartu behar dugu eta horrela hartzen dugu. Gure arteko erlazioan ikuste gauza pare bat oso argi gelditu zirela guretzako garrantzitsua direnak. Eta da Siemens Gamesak egiten du, jarraitzen du apostua egiten Euskadiren gatikan eta Zamudioko egoitzen gatikan, eta bertan dagoen jakinduria eta ekosistema osoa oso ondo baloratzen da. Beraz, apostu hori mantentzen da eta inologoko zalantzarik gabe gainera, eta horrela adirazi ziguten. Eta bestalde guretzako interesgarria dana, eta beraiekin lehendikan ere lantzen ari ginana, hornidura kate guztia. Hau da, zenbat enpresa daude euskaldunak, dagoeneko Siemens Gamesakin lan egiten dutenak, hemen, baina baita ere mundu mailan. Eta hor ere konfiantza bat enpresa horiengan, eta nolabaiteko lotura hori areagotzeko, eta kalitatea hobetzeko, gauzak hobeto egiteko, eraginkorragoak izateko, momentu honetan hori behar degulako, eta elkarrei lagunduz nik uste hori posiblea dela. Guretzako beraz garrantzitsua mantentzearen apostua, eta gure hornitzaileekin ere, nolabait elkarrekin lantzekoa. Beraz, alde horretatik nik uste positiboa izan zela, jakinikan gaurko egoera Siemens Gamesan oso konplexua dela. Mantentzeko egoera edo konpromiso hori aipatu duzu, baina horrek ez da nahi du Zamudioko lantegian ez direla kaleratzerik egongo? Gu ez ginen sartu kaleratze berezietan, ze benetan hori negoziaketa batean dago, eta aipatzen nuen bezala errespetuz eman behar dugu. Bai, aipatu ziguten, denboraz egingo dutela, eta baita ere inongo esango genuke kaleratze traumatikoak erabili gabe. Ikusi dezagun eta batez ere landu dezatela, eta horrela eskatu genien, landu dezatela gardentasun osoz langilekin. Hori da garrantzitsuena guretzako. Energiaren alorrean, zein puntutan da Euskal Autonomia Erkidegoa? Badakizu une honetan beste hainbat leku bezala Europa mailan badugula menpekotasuna, kasu honetan gasarekiko, kanpotikan datorren gasarekiko, horrek suposatzen du badagoela baliabidea, baino asko ordaintzen dugula baliabide hori, eta energia berriztagarriak ez ditugula gehiegi sortzen. Hori izan da, Euskadin mandan arazo nagusienetako bat, industria oso potoloa daukagu eta ez dugu energiarik sortzen. Nik uste dut orain konturatu gerala ze garrantzia duen bertan sortzeak,
Nafarroan daukagu adibide garrantzitsu bat, eta guk ere urratsa handia eman behar dugu zentzu horretan. Nik uste gizarte bezala konturatzen ari gerala horretaz, eta unea iritsi da, instalazio fotovoltaikoak, biomasakoak, eolikoak, izan handiagoak edo txikiagoak, autokonsumorako, komunidade energetikoak erabiliz, o instalazio handiagoak. Guztiak behar ditugu, eta orain da unea eman dezagun urratxori, alik eta ondoen noski, berme guztiekin ingurumen ikuspegitikan, baina kontutan izanikan energia berriztagarrietara pasa behar degula. Hori ez dela soluzio bakarra eta hidrogenoa ere beharko degula, eta horretan ere landu egin behar dugu, baina urratsa handia egiteko momentua iritsi zaigu eta aukera dugu. Egun hemen kontsumitzen den energiaren 10% soilik da bertan ekoitzitakoa, zein nolako epeetan mugitzen gara portzentai hori handitzeko eta zenbateraino? Bueno, helburua jarrita geneukan ez oso helburu handia esango genuke, 20%ra iristekoa 2030 urterako, horrek guretzako suposatzen zuen bikoiztea baino gehiago, baina ikusirikan momentu honetan gertatu zaiguna Rusiak, Ukraina inbaditzen du, horrek suposatzen du ikaragarrizko arazo bat, eta geneukan transizio hori buruan geneukan eta lantzen ari ginela nolabait azeleratu egiten da. Gaur egun bilatu beharko genuke 20 horretatikan pixka bat gehiago joatea, Europak 40% jarri du, 40-45 ari da planteatzen. Hori asko da, gu oso urrun gaude, baina aukerak baditugu. Beraz, tokatzen zaiguna da, baliabide guztiak alik eta ondoen lantzea, eta ari gera, hori komunidade energetiko txikiagoak, biztanleekin, planteatzen ari gera, baita ere enpresak parte ardezatela instalazio handiagotan sor daitezken komunidadeetan, edo administrazio publiko bezala baita ere tokatzen zaigu, gure teilatuetan ere horrelako instalazio jarri alizatea autokonsumorako izango direnak. Beraz, nik uste kontzientzia hori eta aukera hori hartu eta aurrera egin behar degula. Gauza bat geldituko zaigu, eta da, administrazioen ikuspegitikan, baita ere tramitazio guzti hori nolabait azkartza, eta hori gure esku dago baita ere. Autokontsumo aipatu duzula, egun ez dago edonoren esku, plaka fotovoltaikoak euren etxeetan ezartzearena, zenolako laguntzak aurreikusten ditu Jaurlaritzak? Honetan laguntza potoloak daude horretarako, eta ez da bakarrikan norberak bere etxean, ze hori ere, etxe handi bat izan behar duzu, eta zu, ez dakit, adosatu batean edo horrela bizi, baina badaude baita ere beste aukera batzuk esaten dara komunidade energetikoak leku batean horrelako instalazio handiago bat jarri eta zuk zure partaidetza hartu eta horretarako ere diru laguntzak badaude eta modu desberdinak daude egiteko. Nik uste dut une honetan komeni zaiguna da jakitea ze laguntza dauden eta asko eta diferenteak daude. Eta, nolabait hartu egokiena izango dana jakinikan, une honetan dagoen prezioarekin egiten dan inbertsioa oso azkar bueltatzen dela gure gana, eta hori etorkizuneko inbertsio bat da. Eta energia berriztagarrien proiektuekin lotuta, zeintzuk dira epe laburrean dituzuenak main gainean? Epe laburrean desente daude main gainean eskaerak eginda. Aurreratuenak dauzkagu bi Araban, izango liratekenak Oion inguruan eta Azazeta inguruan, horiek daude aurreratuenak, baina badira beste batzuk baita ere, bai fotovoltaikoak eta baita ere eolikoak martxan daudenak. Jakinikan badagula este instalazio fotovoltaikoak, ekienea, aurreko legealdian hasi genuena, prozesu guztia, eta tramitazio administratiboan ere orgoaz aurrera. Baina horregatikan aipatzen nuen, administrazio guztiak baita ere jarri behar dugu guretikan onena izango dana proiektu horiek gauzatu ahal izateko. Berme guztiekin inoiz ez dugu esaten bermeak kentzea. Bermeak hartu, baina baita ere azkarragotzea, ze bestela ez gera iritsiko denboraz. Arabako proiektu eolikoei buruz, Arabako diputazioak egin du txosten bat eta aipatu du, Eusko Jaurlaritzak proposatukotako 9 proiektuetatik 7 izango luketela ingurumenean eragin larria edo oso larria. Honek zein eratara baldintzatuko ditu proiektu horiek? Ari gera hitz egiten PTS-ari buruz. Hau da, ari gera lantzen PTS bat, non kokalekuak aztertzen ditugu, bai instalazio fotovoltaikoak eta instalazio eolikoak. Hau da, nun dago haizea, nun dago eguzkia, eta planteatzen ditugun non den aukerak nun ditugun. Eta horren aurrean eginda txosten bat, foru aldunditikan, aipatuz hainbat gauza ze egoera gerta daitezken. Horrek ez du suposatzen berez ezer eragozten duenik, gu kontutan hartuko ditugu, aipatu diran gauza guztiak, baina adibide bat esateko, mendikate batean aurre ikuste baldin bada,
leku bat instalazio eolikoak egiteko eta arazoa baldin badago, ez dakit, iparraldetikan ekialdera begiratuz, agian beste erabatea jarri beharko da, kalteak ekiditeko. Beraz, ez du erabatera gozten, baizik eta egiten diguna da, nolabait atentzioa ditu, esanez kontuz hemen arazoak egon daitezke. Eta horrekin noski PTS-arekin jarraituko dugu eta ahalik eta egokien aterako da dokumentazio hori. Oraindik tramitazioa luzea da eta jarraituko dugu lanean. Tokia eta kudeaketarekin lotuta dira hainbat eta hainbat herritarren kezkak, berriztagarriekin lotutako horiek, ulertzen duzu berriztagarriak bai, baina ez nire etxe ondoan argumentu hori? Hori izan da, nik uste dut, gizaki guztion jarrera bat momentu batean edo bestean. Baina gaur egun ikusita ze arazo ditugun, nik uste dut sentsibilitate pixka bat izan behar degula eta baita ere kontutan izan behar degula nire etxean ez, baina zurean jartzen detenean zurean egiten dut kalte. Beraz, parteka dezagun, nolabait, arriskua baldin badago, arriskua kontutan izatea, eta parteka dezagun baita ere onurak. Orduan, elkarrekin lan egin dezagun zen eretzat, ona ez baldin bada zuretzat ere ez da ona. Orduan, zergatikan esaten dugu aldamenekoan bai, baino nirean ez. Nik uste iritsi dela momentua pixko bat guztiok elkarrekin lan egin dezagun eta adostu dezagun nola, non eta zertarako behar ditugun, zertarako argi dago, nola egingo dugun eredu desberdinak egon daitezke, finkatu ditzagun eta erabaki dezagun bai egitea. Nik uste ez dela momentua ez ezatekoa eta beste batek egin dezala. Posible da dena energia berriztagarrien proiektu hauek ezartzea ingurumenari, naturari kalterik egin gabe edo kalterik txikiena egiten? Noski, eta demostratuta dago mundu mailan, nik uste dut ez dagoela herririkan pentsatzen duena ni jarriko dut instalazio bat kalte egiteko. Beraz, kontutan hartzen dira beti lekurik onenak, noski, baino baita ere kalterik eta txikiena egiten, baino hori ospital bat martxan jartzen dugunean, edo errepide bat egiten dugunean, edo beste edo nolako azpiegitura bat, edo eskola bat, izaten ditu bere kalteak, baina beti baloratzen dira zein dira kalteak, zein dira onurak, kalteak txikienak izan daitezen, eta kalte horiek gaina horien ordaina nola egiten da beste era batera. Guzti hori kontutan hartu eta lan egiten dugu beti, kasu honetan ere berdin egin dezagun. Eolikoen proiektuak hizketan ari garela, Statkraft enpresa norvegiarraren bi proiektu horiek iragarrita, Eusko Jaurlaritzak bertan parte hartuko du? Eskaini egin zaigu partaidetza, eta oraindik proiektuak oso hastapenetan daude, ikusiko dugu aurrera egiteko modu bat dago, ze aztertu behar ditugu baita ere ingurumen ikuspegitikan posible dan, eta baita ere gure parte hartzea zemotatakoa izango den. Baina beti egiten dugun bezala, bai fotovoltaikoetan ekian eta ekienean parte hartzen dugu. Parte hartzen dugu aixe indarren, badugu baita ere solariakin beste proiekturen bat, ekioletan parte hartzen dugu. Beste proiektu batzuetan ez agian parte hartze ekonomikoa zea sozio bezala, baina bai beste erabatekoa. Moduak daude eta energia berriztagarriak aurrera egiteko beti bidelagun izango gea. Enpresa norvegiarra hau publikoa dela, izaera publikoa duela da azpimarratu dena, gehien bat. Euskal Autonomia Erkidegoan horrelako enpresa publiko bat aurrera eramatea posible da? Enpresa publikoa da, baina horrek ez du esan nahi onurarik gabekoa denik. Hau da, onurak bilatzen ditu eta onura horiek gaina berrira eramaten ditu, logikoa den bezala. Euskadin aspalditik daukagu enpresa bat 40 urte dituena, oraintxe beteko ditu gainea, eta ospatuko dugu energiaren euskal erakundea eta proiektu askotan parte hartu izan du eta parte hartzen du. Beraz, badugu etxean ere norekin lan egin, eta suerte bat daukagu eta da pribatu asko ditugula baita ere interesatuak daudenak, elkarrekin lanean nik uste dut pribatuak eta publikoak Euskadin badugula halako seina berezi bat non elkarrekin lantzeko aukera dugun eta ohitura dugun, eta izan publikoa, izan pribatua, o izan elkarrekin nik uste proiekturiko berenak bilatu behar ditugula. Enpresa pribatuen inguruan ere, hain zuzen ere inflazioaren gorakadaren atzean, arrazoietako bat, handi batean, izan da energiaren prezioa handiaren ondorioz, eta ikusi da nola enpresa energetiko handienek mozkinak biderkatu dituzten, nola ikusten duzu hauzia?
Nik uste dut Europatikan oso argi geratu dela zein izan daitekeen bidea, eta nik uste dut von der Leyen presidentak aukeratu duen bidea erabat ona dela, onargarria bakarrikan ez ona dela, eta hortikan nolabait gure ikuspegia oso baikorra da. Horrelako neurri batzuk jartzen baldin badira, nik uste dut gaina herriarentzako, herritarrentzako eta beste proiektu mota batzuk aurrera emateko ere interesgarria izan daitekela. Prezioak mugatu behar dira orduan? Prezioak mugatu baino, nik uste von der Leyenek aipatzen duena da, lehendikan egoera normalizatu batean zure etekinak 10-koak baldin badira, eta egoera berezia dalako zure etekinak 15-koak baldin badira, agian badago hor, zati bat, herritarri bueltatu behar diozuna, edo zure herriari bueltatu behar diozuna nolabait. Eta hortikan ikuste bide bat badagoela, eta planteamentua orokorrean guk ondo ikusten dugu. Eta zein eratara egin zitekeen hori? Nik uste beraiek handikan planteatzen dutenean horrelako sistema bat, beraiek direktibak aterako dituztela eta finkatuko digutela nola egin, eta ikusiko dugu guri zer tokatzen zaigun, ze badakizu erregulazioan guk ez dugula eskumenik eta estatuak egin behar duela. Baina hasierako planteamendu bezala guk egoki ikusten dugu. Baina agian zerga sistemaren bitartez egokito daiteke eraren batean edo? Nik uste dut zergak eta erregulazioa lotuta daudela, eta ez daudela gure esku momentu honetan, baina ez dute eskumenetan sartu nahi, zegune honetan Europar osoak, Europar batasunak definitzen duen politika izan da alde batetik gasaren gaia nola kudeatu eta nola aurrera eraman, Ukrainiaren gaia nola elkarrekin landu eta elektrizitatearen gaia ere elkarrekin lantzen baldin badugu hobea izango da. Baina ez bakarrikan etekinak edo ateradian mozkinak nola landu baizik eta erregulazio berri bat behar du Europak, ikusi da etzala egokia edo egokiena orain daukaguna, eta hori ere lantzeko dago, eta hori Europar erregulazioa da. Beraz, guztia azter dezagun, hori da gure ikuspegia, eta soluzio egoki bat eman diezaiogun orokorrean. Arantza Tapia, Eusko Jaurlaritzaren ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailburu, eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei eskerrak. Jugunez aukeratzen bat nazionala eta bestea atzerrikoa. Talde nazionalen artean aukeratu dut Eskorbuto. Iruditzen zait bere garaian izan zela zerbait sortuzuna austura bat, bai garaian zegoenarekin punka sorten, eta gero baita ere gure nazioan zegoen